Irati gauza bat esan behar dizut bakago eta esaitzia, importantia da. Bale. Ez dakit nola esan, baina nire gurasoak esan die launa bilau duela hemendik kanpo eta arean jumerko duela bizitza. Baizea, baziratzen aizea. Nahi egitezu faltan botako hemengo gauza guztiak, gaina hemen berdizeu. Joder, baietz, hemen biziten dena ezingot bizi besteleko baten da, gaina zue gabe gutxi jo. Hondartzan pasaituten ordu pila hoiegatik. Agorre egin orduak minutu emateguelako. Ta gauzak nola diren, ia astu nuen, nola baretzen nauten, zure begi berdeak. Portuan indituten salto bakoitzagatik. Dauden festagatik. Ikusituten iluna barra maigabe hoiegatik maite dituten jendeakin. Gure herria delako, gure jendea ordalako, faltan botako izut zarautz.